grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 4:06 minutu igaro diren honetan, atzo Artolak eta Mari Ezkurrenak Elordi eta Zabaletaren aurka Bilboko Bizkaia pilotalekuan jokatu zuten, binakako txapelketa nagusiko 6. jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Artola eta Mari Ezkurrena ziren favorito, eta ez zuten usik egin 22 eta 12 irabazi baitzuten. Gogoratuko dugu, joan den jardunaldian Artolak eta Mari Ezkurrenak galdu egin zutela Eguberri egunez Eibarko Astelena pilotalekuan Ezkurdia eta Errezustaren aurka. Aldiz Elordik eta Zabaletak Durangon irabazi egin zieten Jaka eta Imazi. Honen bestez, bibikoteak oso dinamika ezberdinetan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, eta hasieran Aitor Elordi ikusi dugu oso jokobola da oparoan, bitanto eder amaitu ditu, eta oso ongi sartu dira esan Elordi eta Zabaleta partidan. Hasieran gainera, partida honetan gako garrantzitsua zen, zean norka egintzen zuen atzeko kuadroetan, Zabaletak edo Mari Ezkurrena, gaur egun kuadro profesionalean dauden bilotzaile handienak izan baitira nor baino nor gehiago, eta hori oso garrantzitsua zen gero partidaren garapena nola joango zen ikusteko. Eta hasieran behintzat ez da agintari garbirik egon, baina bai aurrean Aitor Elordi Iñaki Artola baino gehiago izan dela, eta horren ondorioz 8 eta 2 aurreratu da bikote urdina. Gerora baina erabat aldatu egin da partida, Iñaki Artolak eta honetan asko hobetu du profesionaletan debuta egin zuenetik alegiko aurrelariak. Hasieran, partida hasieretan eta askotan joaten zitzaionean edo behintzat partida nahiko maldangora ikusten zuenean burua lehen jaitsi egiten zuen. Orain berriz guztiz kontrakoa, orain askoz ere konfiantza gehiagorekin ikusten dugu, ikusi besterik ez dago Altuna eta Arangurenen aurka arrasateko norgehiagoka hori, eta gaur oso bestelako testu inguru batean eta oso bestelako markagailu batekin, baina antzeko zerbait egin duela esan daiteke, eta horren ondorioz 12 eta 9 iritsi dira lehenengo etenaldira, eta bigarren zatian Jon Mari Ezkurrena erabat nagusitzen hasi da. Zabaleta ezin izan dio bizkarra erakutsi Berriozarko atzelariari, Berriozartarra nagusitu da nabarmen xamar bigarren zati horretan, eta horrek noski Iñakiri aurrean aukerak eman dizkio, eta baliatu egin ditu alegiarrak. Erakustaldia eman du gaurkoan ere Iñaki Artolak, joko bola da oso oparoan dago, naiz eta Eguberri egunez Ezkurdia eta Errezustaren aurka ez zuten partida onena egiterik izan, baina atzokoan behintzat sekulako partida jokatu zuen Iñakik, eta baita Jon Mari Ezkurrenak ere, batez ere bigarren zatian, eta horrek noski Elordiri aukerak murriztu zizkion, eta ezinean ibili zen, eta bigarren etenaldira 18 eta 10 emaitzarekin iritsi ziren. Egia esan jada partida utzita zegoen, askoz ere gehiago ziren Artola eta Mari Ezkurrena erakustaldia ematen ari ziren, eta horrelako mailako bikote batek erakustaldia ematen duenean nekez alde egingo dio norgehiagokak, eta halaxe izan zen. Azkenerako beste pare bat tanto egin zituzten Elordik eta Zabaletak, baina azkenerako 22 eta 12 amaitu zen, eta honen bestez bi bikoteak une honetan sailkapenean berdinduta geratu dira 4 punturekin. Mari Ezkurrenak bigarren zatien sekulako erakustaldia eman zuen, Iñaki Artolak aurrean ere bai, eta Aitor Elordi eta Jose Javier Zabaleta ezinean aritu ziren. Hauxe beraz esan beharreko, aurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.